Bueno, hain justu gurekin dugu Mertxe Aizpurua, EH Bilduko bozeramalea Espainiako Kongresuan. Egunon, Mertxe. Egunon. Bueno, itxura guztien arabera, beraz, lan erreforma bihar onartu egingo da Espainiako Kongresuan. Ez dakit, zer boto eramango duen bertara EH Bildu gaur gaurkoz? Ba, egun hauetan mantendu duguna, ez? Ez ezkoan gaude, ze lan erreforma hau horrela, bere horretan onartzeak, irutzen zaigu ez dela benetako behar den lan erreformari bidea ematea, beraz, bueno, badirudi momentu honetan gobernuak egintzat ematen duela edo badituela zenbaki hoiek, naiz eta agian justu xamar eduki gustatzen zaio beti ere horrelako margen bat edukitzea eta nahiko justuan izango dituzke, baino badituela lan erreforma hau eskuinetik, eskuin aldetik ateratzeko, azken finean Ciudadanosen bidea hautatuko luke era horretan eta horrela nahi izan duelako, ez? Esango dugu beraz, EH Bilduren botoa ezezkori definitiboa dela edo azken ordura arte negoziak eta jarraituko dute? Egia esateko momentu honetan negoziaketarik ez dago, badago interlokuzio bat, baino orain arte behintzat negoziaketa ez dago, hau da, momentu honetan ez gaude hizketan honi buruz, eta baino edozein kasutan guk eskua luzatuta daukagu, azken minutura arte badakite gobernuak, badaki ministeritzak, badaki zein dian gure eskakizunak, eta beraien eskuetan dago, ez? Gobernuak nahi badu, borondatea badu, borondate politikoa balin badu, ba ezkerreko gehiengoarekin askoz ere haratago joateko erreforma honekin aukera dauka, eta aukera hori irekia dago azken minutura arte, egun bat geratzen da. Ezkor naiz, uste ez dela ezer aldatuko, baina horrela daude gauzak. Ulor daiteke hortik beraz, aipatu duzunez ez, negoziaketarik ez dagoela momentu honetan, zuek pasaden astean egindako proposamenaren inguruan ez duzuela erantzunik? Bueno, geroztik hitz egin dugu, baina ez dute onartzen eta ez dute hori aintzat hartu nahi izan, ez? Itxita egon dira, hasieratik egia esan, ez? Bai lege proiektu bezala parlamentuan ez aurkezteari buruz eta ez da edukinei buruz, ez? Kanporatzeak eta hainbat gauza ezin direla ikutxu edo ez dituztela ikutxu nahi esan, ez? Azken finean zeoek eta Bruselak jarritako presioei men egin die edo horrenpean hartu dute erabaki hau eta hori bai, interlokuzioa bai badago, negoziaziorik orain ez, beraz ez dakit zintzoak izan beharko dutela eta beraiek adierazi beharko dutela zergatik uko egiten dioten lege proiektu bezala konbalidatzeari, gero parlamentuak bere bidea egin dezan, ez? Aipatu duzu ez, nolabait Ciudadanosen bidea edo hautatu duela azkenean, ez, gobernuak. Bere garaian esatera ez Oiartzun izugarria izan zuen PSOE eta Unidas Podemosekin sinatu zenuten lan erreforma derogatu edo indargabetzeko akordio horrek. Ez daki baduzuen sentsazioa kale egin dizuetela erreforma proposamen honekin? Bueno, beraien jendeari, beraien gan konfiantza jarri zutenei, oiei kale egingo diete, ez? Azken finean, hau oietako promesa bazen, hauteskundetara bai Podemos eta bai PSOE horrela aurkeztu ziren, gobernu akordioan ere esan zuten derogatu egingo zela lan erreforma, eta bukaeran onartzen balin bada lege erreforma hau, lan erreforma hau dagoen bezala, koma bat ere ikutxu gabe patronalak eskatu zuen modura, ba irabazi duena patronala izango da eta langileek dira galtzaileak, ez? Bere garaian, bueno, esango dugu gobernuak zuongan, besteak beste makulu garrantzitsua topatu izan duela, ez? Orain arte, ba, irismen handiko hainbat neurri hartu izan dituzue beraiekin batera, zalantzan jartzen du honek nolabait ere etorkizuneko, ez dakit, lan ildoa edo jarrera? Bueno, egia da, horrelako gaiaz eta lan hau ez da edozein, legea hau ez da edozein legea, garrantzitsua da. Nik esango nuke legegintzaldi honetan egingo den
legerik garrantzitsuenetakoa dela, garrantzitsuena espada ere, eta ia da zauriak, zauri irekiak utzi dezala, utzi dezakela, ez, baina, bueno, guke ez dugu oztopatuko, eta ez dugu jarrera oztopatzaile bat hartuko, ez, ondoren. Hemen, bozketa, bihar egingo den bozketa honen ondoren, investidura bloke hori, nolabaite, hautsi egiten bada edo pitzatu egiten bada, nik uste ba, tokatzen zaigula berriro zuzentzea, joskura horiek jostea, ze uste du hau dela, aukera bakarra legegintzaldi hau aurrera jarraitzeko, ze ez dago beste biderik, eta eskuinei ere pausua edo atea izteko hori dela, bide bakarra, ez. Beraz, horretan lan egingo dugu, bihartik aurrera, hau ematen badin bada, ez? Susmoa dugu, dena denez, lan reformaz aparte, eta gaiak duen garrantziak endu gabe noski ez, badago hemen beste zerbait gehiago ere jokoan, edo bintzat hori irudikatu nahi izan dutela zenbaitek, kasu honetan Yolanda Díaz ez la ministroaren etorkizun politikoa zari gala, ez dakit onartuz gero, bihar lan reforma hau nolabaiteko arnasaldia ere hartuko luke Yolanda Díazek, zuek nola ikusten duzue? Bueno, bai, egia da, operazionetan gurutzatuta daudela inbeste interes eta espiala berdinak PSOEk dauzkan interesak eta Yolanda Díazek daukan interesa, ez, edo Podemosek, hobeto esan da, dauzkan interesak. Eta egia da, bide batez ere, honekin garaile nolabait binomio horretan, ez, Podemos, PSOE binomio horretan, nolabait PSOE dela, gailendu egin dena, ez. Nik ez dauka zalantzarik, Yolanda Díazek alegin guztiak egin ditula eta esforzu guztiak egin ditula lan erreforma hau hobea izan zedin, baina, bueno, ikusten da emaitza juzgatzen dugu guk, emaitza da baloratzen duguna eta emaitza ez da ona izan. Hori esan dezaket. Bueno, zalantzari gabe biharko kongresu horretan, osoko bilkura horretan lan erreforma izango da, ziurrenik ere ez da interes gehien bilduko duen gaia, baina bestelakorik ere izango da, horien artean zuek eramango duzuen argindarraren prezioaren ingurukoak, proposamena luzatu nahi izan duzu horren inguruan. Bai, ze guk ekimen bat aurkeztu dugu, gai honen inguruan, uste dugu garaia dela, ze momentu honetan gauza hauden bezala, garbi dagoena da, egindako promesa korrere ez diala bete, mozioa da egiten duguna, mozioa sartu dugu, eta gobernuaren ba, promesa, konplitxo estiren promesa horiek ere zaraketa bat bada, ez. Orduan, guk uste dugu hainbat neurri eman jarri behar direla, auditoria bat egin behar dela, zerutik erortzen diren etekin hoiek enpresei ba, bukaera jarri behar zaiola, enpresa publiko bat, energiaren enpresa publiko bat beharrezkoa dela, santzioak ere jarri behar zaizkiola, eta bueno, hainbat gauza planteatzen ditugu eta bihar ikusiko dugu zein diren ze alderdiak diren bat egiten dutenak honekin, mozio honekin, eta nolabait esateko hau ere, ba, froga politi izango da, froga ederra izango da, jakiteko nolako borondatea daukan gobernuak, eta zein den hemendik aurrera jarri nahi duen, eta gai garrantzitsu honetan hartu nahi duen norabidea, ez, eta gai garrantzitsua da guztiontzat, herritar guztientzat. Bueno, horren aurretik egiko dugu gaur okeres banago, bueno, irismen handiko beste gai baten inguruan, bueno, ba, nola baiteko ondorioak ere bai, Eliza Katolikoak adin txikiko egindako abusuak ikertzeko batzordearen eratzea proposatu duzuelako, okeres banago gaur iritsiko da eztabaida hori bozera malen batzordera. Eremu honetan berriena da, Estatu Espainiarreko fiskaltza nagusiak informazio eskatu diela autonomietako fiskaltzei ikerketaren bide hori abiatzeko. Albiste ona da, zuen ustez? Bai, ona da eta positiboa da eta posten gara gainera ekimen honek, mai gainean jarri den ekimen honek nolabait gauzak azkartu egin ditula eta bazterra gaztoratu egin ditula eta mugiarazi egin duela, ez? Ze, bueno, hainbeste urtetan ezer egin gabe, arlo honetan, eta egun, bizpairu egunen epean, batzorde ekimen fiskaltzatik neurriak hartzea guzti horiek sortu dira eta
eta postekoa da, ze urte asko izan dira babesi gabe, isiltasunean, eta alfombra guztiek altza egin behar dira, eta azken finean isiltasunak impunitatea dakar, eta impunitatearen itxaso batean galduta eta itxota egon dira biktimek gai honetan, eta gertatu dan guztia jakiteko ordua bada, aspaldizen ordua, ba, orain egin dezatela ez. Batzorde hori eratzeari begira, babesak ere beharko dituzue noski, ez dakit zein jarrera espero duzuen PSOEren aldetik adibidez? Ba, ez dakigu zein izango den, hasieran ontzat eman zuen, ondo hartu zuen, gerora beste batzorde bat, beste moduko batzorde bat, adituen batzorde bat edo egiteko proposamen hori planteatu da. Nik uste biak bateragarriak direla, batak besteak ez du lakentzen eta biak egin daitezela. Espero dezagun perfile jartzeko jarrera hori ez hartzea PSOEk eta babesa ematea batzorde honi, ez, hori da espero duguna. Maiak eta hor PSOE eta Podemos dira nagusi direna kongresuko maian, tramitatu egin zuen eta baiezkoa eman zion, argi berdea eman zion, baina espero dugu gero batzordearen sorrera jartzen danian mai gainean, eta segura eski izango da otsailaren 17 aldera edo, ba hor baizkoa ematea eta babesa ematea honi. Lentxago ipatu duzu ez, beharrezkoa dela eremu honetan ere ez alfombrak altxatzea eta hor azpian dagoen guztia argitara ateratzea. Ez dakit horrek esan nahi duen nolabait ere ez, batzorde horrek nolabait ere Elizaren erantzunkizunera mugatuko dituen edo hortik aratago adibidez alor politikoan ere nolabaiteko erantzunkizunak edo bilatu beharko lituzken? Bueno, hemen egiten dana, batzorde. Eta horrek bide ematen du ere biktimei hitza emateko, eta hori da eskatzen dutena gainera biktimek, ez? Orduan hor konparezentziak egingo ziren, testigantzak jasoko ziren, eta baita ere deituko zaie Elizako buruei, ba beraien azalpenak eman ditzaten, ez? Gerora fiskaliak ireki duen bide hori ba, noski ba, emango duela, ez, baino bi bide desberdinak dira. Bueno, egia esatera lentxoago zuk ere esan duzu, Eliza nola bitera azken egunetan, ez, ez dakit erdigunean, edo zurrumiloaren erdian kokatu zaigu, ez bakarrik abusuen gaiagatik, baita immatrikulazioen gaiagatik ere bai, bueno, Elizak nola baita onartu du, mila ondasunen itzulketa edo, zuek esan duzu, asko zere gehiago badirela, 1000 ere iriz daitezkela, ez dakit zein sentipen eragin zizuen Pedro Sánchez Omeia kardenalarekin ateratako argazki horrek? Ba bueno, ba ikusten duzu, ez badirudi eskua jartzen duela alde batean eta ba bi eskuak libre ditula guztientzako, ciudadanosekin ere geometria variada hori esaten balin badute, ba badirudi Elizarekin ere joku berdinera jokatu nahi duela. Bueno, a ver, azken finean hor ere ba beste pauso bat eman beharra dago eta hor ere tinko eta zutik mantendu behar da, Elizak egia da indar asko daukala, indar asko eduki duela, eta garaia da estatu espainola hau benetan laikoa balin bada, ba presio hoietara ez menperatuta ez bizitzeko, ez, eta gauza asko dira oraindik aldatu beharrak, eta hainbat momentutan pentsatzen duzu ba hemen gauzak ez direla hainbeste aldatu, ez, 40 urte pasadea direnean, ez, eta Eliza bere potere hori, potere faktiko hori izaten jarraitzen, jarraitu alin badu hainbeste urtetan, ba, oraindik ere, ba, asko geratzen dela hortikan, ez.
Ba, iruditzen bazaizu gaurko elkarrizketa, bueno, Euskal Herriko aspaldiko ezagun bate aipatuz amaituko dugu, Martin Villa aipatuz, bueno, berriki atea itxi zaio, ez nolabait ere bere adierazpenak entzuteari, berazalpenak entzuteari kongresuan, aitortu baitzuen, ez? Zeharka baldin bada ere nolabait ere, bueno, ba, bere garaian egindako krimen guzti hoien berri, ez dakit, ez dugu entzungo azkenean Martin Villare azalpenak ematen. Bueno, nik uste dut hemen gai hauetan iaiz ez dala etxi behar, ez? Etxitzen balin badezu, orduan bai galduta daukazula eta ni seguru nago, ba, orain arte mugitu diren erakundeak eta eragileek jarraituko dutela, eta etxipen horretan ez diala eroriko, ez? Baina egia da, tamalgarria dela, eta hemen enbutu hori hain zabala dena alde batetik eta hain estua dena beste aldetik, ba, etengabe aplikatzen dela eta ukazu garbia da, ez, beraien biktimak, Martin Villak, naiz eta berak aitortu, ere, ba, oraindik erreparaziori gabe, justiziari gabe jarraitzen dute, eta, ba, asko dago egiteko noski baietz. Ba, Mertxe Aizpurua EH Bilduko bozeramalea, Espainiako Kongresuan eskertzen dizugu, gaur gure deiari erantzun izanagatik, eskerrik asko. Zubei, eskerrik asko, ondo izan.